sortzailea, parte hartzailea eta lagunkoia bezain zintzoa. Aberatsa eta anitza da Ordizia. Herri benetan bizia. Ordizia, bizi herria. Ohartxo bat, lehen aipatu ditugu, 14 gazta, oain finalera ekarriko dituzten 14 gazta horiek aukeratuta daudela, baina jabeak falta ditugu oraindik. Batzuk eserita daude, ikusten dituzen bezala eskubitan batzuk, ezkerretan beste batzuk, baina falta direnen izenak aipatuko ditut berriro. Ander Barandieran. Ander Barandieranek hor eseri beharko luke, nere eskubitara, bakoitietan. Lalezekoare falta da. Ez dakigu honetan. Poliki-poliki agiri horiek banatzen joango direlako, Jesus Mari Ormaetxea eta Adure Zenarro alkatea. Berastegi elkarteko ordezkariare falta dugu, Lalezekoare bai, eta Sato Lano. Hoi guztiak, berriro diot, nere eskubitara eseri beharko lukete. Eta ezkerrean falta dena, Albi kooperatibako ordezkaria da. Mesedez, etorriko balira, banaketa hori egingo genuke. Eta horren ostean, berriro diot, epaimaikoek hasiko dira 14 gazta, aukeratutako 14 gazta horiek gastatzen. 53 izan dira guztira, 21 ketuak, 22 ketu gabeak, eta
lehendabiziko lan hori egin ostean, hortxe ditugu ia, 14. Amabietan jarrita genuen ordua, ea lehenbailen epaimaikoek hasteko bidea duten. Eta berriro diot, protokoloa ez dezagun ahaztu. Badakit pixu xamarra izan daitekela, baina ez dezagun protokoloa ahaztu. Distantziak mantendu favorez. Eskerrik asko. Bai? Bueno, besterik gabe ordua aurrera doa eta diploma hoien banaketarekin hasiko gara. Naiz eta lehen aipatu dudan bezala batzuk falta ditugun oraindik. Bakoitietatik hasiko dira diplomak banatzen. Zabaleta kooperatibari emango zaio diploma. Han behar du. Zabaleta ez dago. Bai. Uste nuen lehendabiziko antzeola. Konforme. Jesus Mari Ormatxearen eskutik jasoko du diploma, berriro diot, aukeratutako 14 gazta horietako bat dela. Zorionak, Lalezekoari emango zaio orain, hurrengo diploma alkatearen eskutik jasoko du. Datorrela mesedez tranpaldora. Marta Pérez Loperena da hurrengoa. Marta Pérez Loperena,
Jesus Mari Iturrioz, kofradiako kidearen eskutik jasoko du. Ez dirudi, baina ohore handia da, 14 iristea, Ricardo Remiro, mesedez. Datorrela, Ricardo Remiro. Hainbat aldiz, Ordiziako frontoian ikusi dugun gizona, hartzaia. Zorionak, Ricardo Remirori. Eta ordiziar badator, urren ez urren. Joseba Insausti. Joseba Insausti Mujika. Hartzai gaztea. Etorkizuneko hau ere. Zorionak. Araiako Unai Lekuona Ruiz de Luzuriaga, mesedez. Zorionak. Zeanuriko Ipina Buru, antxe dugu. Zorionak. Urrengoa Patxi López de Uralde Fernández. Patxi López de Uralde Fernández, ez dago. Bai, barkatu. Barkatu. Zorionak, Patxi. Larreako aberau. Eta momentuz dagoen azkena, Francisco Javier Muñoa. Francisco Javier Muñoa, hementxe dugu. Batzu falta dira, aipatu dudan bezala, Ander Barandiaran, Mausitxa, Berastegi Elkartea, eta Albi kooperatibako kideari ere, gero emango zaio dagokion agiria, alegia. Ez daude hemen, baina etxalo bero bat guztientzat. Eta honen bestez, jaun Andreok, danak alkarrekin? Perfecto. Mesedez, etor zaitezte guztiok, etorri guztio tranpaldora, derrigorrezko argazki hori ateratze da, jakina. Derrigorrezkoa eta bidezkoa. Hementxe ditugu, 14 horien artean sailkatutako gaztetako batzuen jabeak, egileak. Jesus Mari Ormatxea eta Adurezen Arro alkatearen eskutik diplomak jaso dituzten gizon emakumeak. Txalo bada nahi. Eskerrik asko beraz guztioi eta orain jakina. Azken lanari ekin beharko diote epaimaikoek. Esan dudan bezala, 14 gaztak, hortxe ditugu erdian. Eta urren ez urren aipatuko ditut, lehen ez ditudalako aipatu, epaimaikide ditugun gizon emakumeak. Lehendabiziko mailan ditugu, Joseba Agiriano teknikaria eta Unai Campo. Lehendabiziko mailan diot. Bigarrengo mailan, Marisol Vicente teknikaria eta Mikel Zeberio kazetaria eta gastronomoa. Hirugarren mailan, Jesus Arregi teknikaria eta Hilario Arbelaitz, Oiartzungo Zuberoa jatetxeko sukaldaria. Laugarren mailan ditugu, Pedro Subijana
Akelarrekoa, noski, Donostiko Akelarre jatetxeko sukaldaria, Donostiako Arzak jatetxeko Elena Arzak, Patxi Perez Elortondo teknikaria eta Martin Berasategi. 5. mailan nire aurrekaldean ditugu Carmen Vega teknikaria eta Andoni Luis Aduriz Oiartzungo Mugaritz jatetxeko sukaldaria. 6. mailan Mari Jose Garzia eta Xavier Zabaleta Aratz erretegikoa, Donostiarra. Eta azkenik, 7. mailan Victoria Urresti teknikaria eta Mikel Eskiaga kazetaria, Diario Askoko kazetaria. Gizon emakume hauek izango dira, lehen izan ditugun bezalaxe, orain azken 14 gazta hoien artean dastaketa eta gainerako teknika guztiak erabilita aukeraketa egingo dutenak. Ordu bat eta erdi aldera espero dugu, ia dena bukatuta izatea, eta orduantxe jakingo ditugu 5 irabazle zeintzu diran. 5. lehendabizikora. Kanta bat kantatu beharko banu, nire herriari kantatuko nioke. Bere bihotzari, bere alaitasunari. Bizirik dagoen nire herriari kantatuko nioke kanta hau. Nire herriak bihotza baitu. Bihotz asko, erritmo berean, taupada berean. Nire herria forma eta kolore ezberdinek jantzen dute. Usaindu ere egin daiteke, bere zaporeak dastatu, ukitu, laztandu. Nire herria bizirik dagoelako da nire herria. Ez utzi ordizia hiltzen. Herrian bizi eta erosi. Bizi herria. Ordiziako udalak 3. sektorea sustatzeko kanpaina berri bat jarri du martxan. 5 euroko bonuen bidez, Ordiziako establezimenduetan gastatzeko deskontuak izango dira denentzat. Etxebizitza bakoitzak bere buzoian 5 euroko 4 bonu jasoko ditu, guztira 20 euroko deskontua lortzeko. Irudi honekin, kanpainan parte hartzen duten dendak identifika ditzakezu. 15 euroko gastu bakoitzeko bonu bat erabilia ahalko da. Alegia, 15 euroko erosketa egitean 5 euroko deskontua lortuko duzu. 30 euroko erosketa egitean 10 euroko deskontua. 2 bonu erabiliz. 45 euroko erosketa egitean berriz 15 euro aurreztuko dituzu. 3 bonurekin. Eta erosketa bakarrean 20 euroko deskontua lortzeko 60 euroko erosketa egin beharko duzu. 4 bonuak erabiliz. Bonu hauek 2020ko irailaren 30 arte erabili ahalko dira. Bizi eta erosi herrian. Ordizia, bizi herria.
Erdiaroko hiribilduaren inguruan hasi da ordizia berdez inguratuta. Herriko bihotza da plaza, eta azoka plazarena. Bertan biltzen garen ordiziarron taupada sendoak dira bizia ematen diotenak. Baserritarren eta erosleen taupadak. Gure dantzak bizirik mantentzen dituzten dantzari ordiziarren taupadak. Indartsu datozen ordiziar belaunaldi berrien taupadak. Ordiziako aitonamonak bizimodu osasuntsura mugiarazten dituzten taupadak. Jatorri ezberdinetatik etorri arren, gurekin bat egiten duten ordizia anitz eta aberatsaren taupadak. Ordiziaren iraganean, ondo sustraituta, etorkizunera garamatzaten taupadak. Helburu partekatua lortzeko, ordiziarrak elkartzeko gai diren biderkatutako taupadak. Inorratzean utzi gabe, ordiziarren taupada guztiek batzen dute. Ordiziako persona bakoitza, taupada bakoitza da ederra. Eta are ederragoa guztien batura. Halakoa da ordiziarren izaera. Irekia, askea, sortzailea, parte hartzailea eta lagunkoia bezain zintzoa. Aberatsa eta anitza da ordizia. Herri benetan bizia. Ordizia, bizi herria.
Kanta bat kantatu beharko banu, nire herriari kantatuko nioke. Bere bihotzari, bere alaitasunari. Bizirik dagoen nire herriari kantatuko nioke kanta hau. Nire herriak bihotza baitu. Bihotz asko, erritmo berean, taupada berean. Nire herria forma eta kolore ezberdinek jantzen dute. Usaindu ere egin daiteke, bere zaporeak dastatu, ukitu, laztandu. Nire herria bizirik dagoelako da nire herria. Ez utzi ordizia hiltzen. Herrian bizi eta erosi. Bizi herria.
bigarren sariak izango du, txapela,
Nu jarriko naiz, o... Aquí. Las manos no se me ven, ¿no? Así en el bolsillo están bien puestas, ¿no? Bueno, jaun-andreok, aurrera doa poliki-poliki gaurko 47. gazta lehiaketa. Kosta la kosta, antolatzaileek aurrera atera dutena. Eskertu beharrekoa zalantzarik gabe, ze aurtengoa ezin esango dugu erraza izan denik. Zailtasun ikaragarriak izan ditu, eta naiz eta publiko gutxi dugun, protokoloak ala eskatzen duelako, jende pixka bat bai, eta ikuskizun bikaina izaten da, eta ordiziarrontzat benetan interesgarria, oso barruan daramagun gazta lehiaketa. Adur ezen arro alkaterekin itzengo dugu laster, berari galdetuko diogu zema zailtasun izan dituzten hau guztia aurrera ateratzen. Momentu honetan beste komunikabide baten zatizketan ari da, eta lehen aipatu ezpa dut ere, komunikabideetako ordezkari guztioi ere eskerrik anitz, eskerrik asko benetan, hemen zaretelako, eta honi zabalkundea emango diozuelako. Adur ezen arro prest dugu, beraz, alkate jauna, eguerdion. Eguerdion. Bai. Adur, badakigu gaurko ekitaldi hau ez dela erreza izan. Hau aurrera ateratzea gauden izurrite garaiontan, bere zailtasun handiak izan ditu. Nola ikusten duzu? Ez da erreza izan, ez da erreza izaten ari, inorentzat ez da erreza izaten ari, baina aurrera jo beharra dago, eta erabakia hartzeko garaian bertan bera Euskal Jaietako asteazken berezi hori ordiziarrentzat hain berezia den azoka urteko garrantzitsuena bertan bera utzi behar izan genuen, behartuak izan ginen egoerak hala eskatzen duelako, baina era berean, erabaki genuen lehiaketa honek bazituela aukerak mantentzeko, frontoiak aukera eskaintzen zigula, frontoi honek segurtasun neurriak bermatu, eta zentzu horretan eskerrik asko hemen zaudeten guztiei, epaimaikidei, hartzaileei, prentsako kazetari guztiei, nola ez Ordiziako Idiazabal Gaztako kofraiako kide guztiei, eta benetan hurbildu zareten baita ere agintari eta laguntzaile guztiei, hau aurrera eramaten laguntzagatik, zaila da, zaila baino konplexua, baina hau da bizi dugun egoera zaila baldin bada horrelako ekitaldi bat antolatzeko, zer esanik ez, gure hartzaile, gure baserritarrek bizi duten egoera, eta horregatik ekitaldi honek beharrezkoa da ekitaldia ospatzea, Idiazabal Gaztari hartzaileei bere lekua emateko, produktua lau haizetara zabaltzeko, eta deialdi bat egiteko herritarrei, euskal herritar guztiei, gure produktuak, gure baserritar eta hartzaileen produktuak kontsumitzeko, eta aholku batekin gainera, etengabe aipatzen ari zaizkigu, sistema immunitarioa, gure defentsak, ez dago hori indartzeko baino modu hobeagorik, elikadura zaintzea baino, eta gure hartzaile eta baserritarren produktua baino hoberik ez duzute merkatuan topatuko. Eskertu beharrekoak zalantzarik gabe denak dira, baina nik uste dut oso bereziki aipatu beharrekoak gaur hemen gazta aurkeztu duten 43 hartzainoi dira, ezta? Bai, nola ez, 43 hartzaileei, eskerrik bihotzez eskerrik beroenak parte hartzagatik gaur hemen egiten duten lanagatik, eta zorte hon hemen norgehiagokan dauden 14 hartzain finalista horiei, eta behondeiela jarraitu dezatela mesedez egiten duten lana egiten, eta epaimaikide guztiek aipatzen dute maila sekulakoa dela, oso zaila dela, oso matiz edo xetasun txikietan dabitzala benetan norgehiagoka horretan berezitasunak topatzeko, eta horren aurrean txapela kendu beharra daukagu hartzai guztien aurrean. Eta biztakoa da, antolakuntzan parte hartu duzuen guztioi ere gure eskerrik beroena, eta jakina aurra aipatu beharko genuke lehendabizi Ordiziako udala,
kofradia eta gainerako guztiak, hemen dauden epaimaikoak, kritikoak eta abar, ez da, Adur? Bai, hori da, nik uste hau talde lana dela, hemen eragile asko gaude, erakunde asko gaude, jende asko gaude, eta azkenean horrelako zerbait aurrera emateko auzolana behar da, guztiok jarri behar dugu gure aldetik, eta zentzu horretan eskerrak denei. Eskerrik asko, Adur, ondo bukatu gaurko eguna. Hala bedi.
Leire Arandiarekin hitz egin behar dugu, bera esan dezakegu Ordiziako Idiazabal Gazta kofradiako kidea dugula. Leire, eguardion. Bai, kaixo, eguardion. Bueno, momentuz gauza guztiak oso txukundoaz, Leire. Bai, badirudi dena ondo doala, eta egia esan, nik uste aurreikusita zeuden protokolo guztiak eta ondo betetzen ari direla, eta gustora gaude, bai. Josi modutara, Leire, gaurko hau antolatzea, goiti bera edo beti gora nahi duzun bezala, ez da kontu erreza izan. Protokolo kontuak, pentsatzen du nahikoa lan emango zizuela, ez da? Bai, egia esan, aurten gauzak desente aldatu die, eta, gehien bat kontu izan deu, bai epaimai kide kopurua kontutan izaterakoan, 27tik 16ra jetxi dugu, distantziak bermatu behar genituen, dastaketa egiteko garaian ere gazta ezin zen manipulatu batak besteari pasa, edo bakoitzak bere gazta zatia dastatuko zuela bermatu behar gendun. Bai, hainbat eta hainbat neurri hartu behar izan ditugu, jatorra izendapenarekin elkarlanean, eta nik usten dut dena ondo zaindu dela, ondo bermatu dela, eta naiz eta lana izan, gero ondorio ona badu, ondo aterako da dena. Dudarik gabe, jendearen laguntza ere behar da honetan guztitan, ez da esan nahi dut, protokoloa gordezen orain, esan nahi dut, onutza ekarri eta asuntua, danok gorde beharreko zerbait da, ez? Hoi da, azkenen protokoloak ondo daude, baina gero jendearen erantzuna beharrezkoa da, eta zentzu hortan ikusi dugu denek onartu dutela, bai hartzaiek, bai komunikabideek, bai epaimaiek beraiek ere, denek ondo erantzun dute, eskatutako neurriak errespetatuz, eta zentzu horretan eskerrak ematea besteik ez. Leire, aurten 16 epaimaikide ditugu, beste urte batzuetan baino gutxiago agian. Hori da. Zer duzu zein izan den antolaketa hori? Nola ekarri duzuen gutxitzea eta zergatik? 27 izan hori ziren, zinezkoa zen 27 maikiderekin eta 7 maiekin segurtasun distantziak mantentzea. Beraz, bentzete mai nagusia edo saiatu geha altzen neurrian mantentzen, jatorri izendapeneko teknikariak egon behar dute mai bakoitzean, hori bermatu behar dugu, eta gero kazetari batzuren presentzia ere. Badakigu denei gustatzen zaiela epaimaian egotea, aurtengoan batzuk kanpoan gelditu behar izan dute, baina espero dugu datorren urteetan bueltatzeko aukera izango dutela. Eta epaimaikide hauen guztien ez dakit jarrera ere eskertu beharrekoa zalantzari gabe. Zalantzari gabe, guztiak, neurri guztiak betez, ilusio guztiarekin, lanean jotake, eta bai, beti bezala bere lana ahalik eta hobekien betetzen. Leire Arandia, segi lanean, eskerrik asko. Mila esker zuri.
Menos mal que has ido donde el mejor. Tenemos a grandes gastrónomos, críticos y entre ellos a Pedro Subijana. Lo tenemos ahí presente. Pedro Subijana está realizando su trabajo hace ya unas cuantas horas. Como he dicho antes, esperamos que para la 1:30 esto acabe. Pedro Subijana, Egunon. Egunon. Bueno, ¿cómo has visto hasta ahora el certamen? No digo nada. No, los quesos están hoy en un nivel muy bueno. En general, la verdad es que hay algunos que yo he llegado a decir que parecía que eran artificiales de lo perfectos que se veían. Lo que pasa es que hay un poquito esa sensación de que te falta llegar más lejos con lo que no le puedes tocar, no lo puedes apretar, no lo puedes acercar. Y todo eso quizás vaya un poco en perjuicio de la calificación nuestra de cada uno, ¿no? Pero es lo que hay y tenemos que sujetarnos a lo que hay y al final para todos es lo mismo, o sea que tampoco va a haber grandes diferencias, pero hay grandes quesos hoy, grandes quesos. Sin duda la situación nos ha traído a esto, nos ha llevado a esto, como quieras, pero vosotros sois los que estáis realizando realmente todo el trabajo de hoy. ¿Cómo has visto los quesos hasta ahora, hasta lo que se puede contar? No entiendo nada. No, decía Pedro que bueno, que los que realmente estáis realizando el trabajo sois vosotros, los gastrónomos, los críticos. ¿Cómo estáis viendo hasta el momento la calidad del queso? Pues eso, la calidad buenísima y la verdad es que con un nivelazo que pocas veces hemos tenido en concursos anteriores tan pocos quesos que bajen del nivel del 8, del 9, ¿no? Y bueno, ahí va a estar, supongo, a la hora del recuento de las calificaciones, ahí va a estar el gran problema, porque hay muchos quesos que merecerían ser ganadores. Bueno, no quedan muchos minutos para la 1:30. ¿Cuándo crees que se va a poder terminar el trabajo, Pedro? ¿Cuándo se va a poder? Poco más. No, nos queda uno. Yo además lo tengo ya que va a llegar. Nos queda uno. El recuento, como es todo automático, mientras no falle la informática, será rápido. O sea que yo creo que en muy pocos minutos se va a poder saber. Eskerrik asko, Pedro. Segi lanean. A ver lo que sale.
Erdiaroko hiribilduaren inguruan hasi da Ordizia berdez inguratuta. Herriko bihotza da plaza, eta azoka plazarena. Bertan biltzen garen ordiziarron taupada sendoak dira bizia ematen diotenak. Baserritarren eta erosleen taupadak. Gure dantzak bizirik mantentzen dituzten dantzari ordiziarren taupadak. Indartsu datozen ordiziar belaunaldi berrien taupadak. Ordiziako aitonamonak bizimodu osasuntsura mugiarazten dituzten taupadak. Jatorri ezberdinetatik etorri arren, gurekin bat egiten duten ordizia anitz eta aberatsaren taupadak. Ordiziaren iraganean, ondo sustraituta, etorkizunera garamatzaten taupadak. Helburu partekatua lortzeko, ordiziarrak elkartzeko gai diren biderkatutako taupadak. Inorratzean utzi gabe, ordiziarren taupada guztiek batzen dute. Ordiziako persona bakoitza, taupada bakoitza da ederra. Eta are ederragoa guztien batura. Halakoa da ordiziarren izaera. Irekia, askea, sortzailea, parte hartzailea eta lagunkoia bezain zintzoa. Aberatsa eta anitza da ordizia. Herri benetan bizia. Ordizia, bizi herria. Miriam Molina, jatorrizko izendapeneko kidearekin hitz egin behar dugu orain. Miriam, eguerdion. Miriam, 54 gazta aurkeztu izana gaur, nahikoa garaipena dela esan genezake, ezta? Bai, egenekien zerretatuko zen aurten, beti bezala aurten dana arrarua da, baino hor ikusi dugu sektoreak eskertzen duela bene-benetan ordizien egiten ari dela. Zeozer antolatzea eta kasu honetan olako lehiaketa importantia ordizi herriak egin duen esfortzua hemen egoteko, sektoreak eskertzen du bai hemen egoten eta gaztak haien gaztekin parte hartzen. Oso pozik gaude zentzu horretan. Miriam, asko aurreatze izan daiteke agian, baina kalitateari buruz zerbait aipa genezake aurkeztutako gazta horien kalitateari buruz, itxurari buruz? Oraindik pizkat goiz da, eta ez dugu aukerarik katadorekin hitz egiteko, baina, hemen dauden gaztein apartez, denominazioan kontrol guztiak egiten ditugu beti bezala eta katak egiten dira kontrolatzeko, zer izan daiken Idiazabal eta zer ez du betetzen bete beharrik Idiazabal izateko, eta orden oso kalitatea handia lortu da. Azken urteetan benetan oso kalitate handiko gaztak ateatzen ari dira. Eta, jakiteko gaurko gaztak nolakoa ziren, katadorekin hitz egin beharko genuke. Baina espero dut, eta seguru nago, hartzai bakoitzak pasatzen duela denbora pilo bat, aukeratzen zen den beraren gazta berena, eta, ordizi da lehiaketa handiena importantena hientzat, eta seguru ekarri dutela oso gazta bereziak, seguru. Gauden egoeran, pentsatzen duzuentzako ere zailtasunak dezentekoak izango direla, ez da horrelako gauza bat aurrera ateratzeko? Pandemia zurtu zenean, gure lehenengo erronka zen, justo sektorea zegoen hor produzio handienian, momentu horretan, martxoan, eta lehenengo erronka zen, esne gestea eta ekoiztea eta gazta produzitzea, eta erronka hori
lortu da eta aurtengo produzioa pasaden urtekoa antzekoa izan dela eta orain badaukagu beste arronka bat eta da hori gazta horiek salmentan jartzia. Itzialdian bai zaila izan zen, dakizuen moduan Idiazabal gaztaren portzentaia altu bat salmenta zuzenian saltzen da. Eta, nabarituko dugu baita ere hilabete hauetan feria askok ez daudela egongo, horregatik oso importantea da eskertzeko da olako ekitaldiak antolatzea. Mila esker. Miriam Molina, eskerrik asko. Eta ikusten duzue, ia epaimaikideak bastartu zaizkigula, atzendu direla euren mailetik, eta jakina horrek esan nahi du, azken hitza laster izango dugula, alegia beraien emaitzak ezagutuko ditugu, zenbatu eta epaiaren aurrean aztertu ondoren, eta laster jakingo ditugu zeintzu dien gaurko bost irabazleak. Poliki, euren lana egiten utziko diogu, dagokionari utziko diogu lanean, eta laster ekingo diogu azken parteari, lehiaketa honen azken zatiari.
Ordiziako udalak 3. sektorea sustatzeko kanpaina berri bat jarri du martxan. 5 euroko bonuen bidez, Ordiziako establezimenduetan gastatzeko deskontuak izango dira denentzat. Etxebizitza bakoitzak bere buzoian 5 euroko 4 bonu jasoko ditu, guztira 20 euroko deskontua lortzeko. Irudi honekin, kanpainan parte hartzen duten dendak identifika ditzakezu. 15 euroko gastu bakoitzeko bonu bat erabilia ahalko da. Alegia, 15 euroko erosketa egitean 5 euroko deskontua lortuko duzu. 30 euroko erosketa egitean 10 euroko deskontua. 2 bonu erabiliz. 45 euroko erosketa egitean berriz 15 euro aurreztuko dituzu. 3 bonurekin. Eta erosketa bakarrean 20 euroko deskontua lortzeko 60 euroko erosketa egin beharko duzu. 4 bonuak erabiliz. Bonu hauek 2020ko irailaren 30 arte erabili ahalko dira. Bizi eta erosi herrian. Ordizia, bizi herria. Mesedez, guztioi eskatu behar dizuet behin berriro ere, zuen lekua gorde ezazuen. Ni badakit, laguntzarrak agurtzea oso beharrezkoa dugula, ezin ditugu besarkatu, kasu gehienetan, etxekoak ez badira behintzat, baina ez ditzagun horko pilak sortu, favorez, eseri gaitezen gure lekuetan protokoloak hori eskatzen duta. Mesedez, antolatzaileek hala eskatu didate. Gorde ditzagun protokoloak. Erdiaroko hiribilduaren inguruan hasi da Ordizia berdez inguratuta. Herriko bihotza da plaza, eta azoka plazarena. Bertan biltzen garen ordiziarron taupada sendoak dira bizia ematen diotenak. Baserritarren eta erosleen taupadak. Gure dantzak bizirik mantentzen dituzten dantzari ordiziarren taupadak. Indartsu datozen ordiziar belaunaldi berrien taupadak. Ordiziako aitonamonak bizimodu osasuntsura mugiarazten dituzten taupadak. Jatorri ezberdinetatik etorriarren, gurekin bat egiten duten ordizia anitz eta aberatsaren taupadak. Ordiziaren iraganean, ondo sustraituta, etorkizunera gara matzaten taupadak. Helburu partekatua lortzeko, ordiziarrak elkartzeko gai diren biderkatutako taupadak.
inor atzean utzi gabe, ordiziarren taupada guztiek batzen dute. Ordiziako persona bakoitza, taupada bakoitza da ederra. Eta are ederragoa guztien batura. Halakoa da ordiziarren izaera. Irekia, askea, sortzailea, parte hartzailea eta lagunkoia bezain zintzoa. Aberatsa eta anitza da ordizia. Herri benetan bizia. Ordizia, bizi herria.
Kanta bat kantatu beharko banu, nire herriari kantatuko nioke. Bere bihotzari, bere alaitasunari. Bizirik dagoen nire herriari kantatuko nioke kanta hau. Nire herriak bihotza baitu. Bihotz asko, erritmo berean, taupada berean. Nire herria forma eta kolore ezberdinek jantzen dute. Usaindu ere egin daiteke, bere zaporeak dastatu, ukitu, laztandu. Nire herria bizirik dagoelako da nire herria. Ez utzi ordizia hiltzen. Herrian bizi eta erosi. Bizi herria. Jaun-andreok, azken minutu hauek badakizue, pazientzi pixka bat eskatzen dute. Azken litxak ia nik uste osatzen ari direla, beraz, une batetik bestera emango zaio hasiera sari banaketari. Gero, izango duzue, alegia irabazleei edo bakoitzek nahi duenari galdera egiteko aukera. Jesus Mari Iturrioz izango da beti bezala irabazleen izenak aipatuko dituena, eta banan-banan, bosgarrenetik lehendabizikora, ingo duguna da, saria banatu. Diplomak, dirutan eman bertzaiena, eta bar. 5 sari izango ditugu, lehen esan dudan bezala, bosgarrenetik hasi eta lehendabizikora. Igotzen joango gara, apurka. Gero, sari irabazlea hemen jarriko zaigu, eta hor bai, kazetarion txanda izango duzu. Eta horren ostean, betiko enkantea. Jesus Mari Iturrio zeberak eramango duen enkantea. Gazta irabazle erdia badakizu enkantera ateratzen dela. Iazkoa 9.000 euro okerrezpana bila ordaindu zen, aurten ikustear dago hori guztia. Pazientzi pitin bat eskatzen dizuet, nik usteet ja azken litxak betetzen ari direla, osatzen ari direla, eta ez dut uste denbora asko pasako dugunik. Hasteko momentuan, adieraziko dizuet.
Ordubiak gainean ditugu eta bistakoa da komunikabideek ordubietarako emaitzak nahi dituzuela. Bueno, azkeneko lan hauek izaten dira neketsuenak, akatsik gabe egin behar direlako, eta, bueno, kosta la kosta, ia momentu batetik bestera iristen zaizkikun datu horiek. Jose Ignacio Iturrioz izango da irabazleen izenak emango dizkiguna, eta berriro diot, banatzaileen izenak poliki-poliki emanez joango gara, eta dagozkien sariak ere bai. Eta horren ostean, bukatu bezain pronto, argazkiak eta protokolozko gauza guztia bukatuta, jakina, enkantea hasiko da, eta hori ere Jose Ignacio Iturriozek egingo duen zerbait da. Beti egiten duen bezalaxe, kofradiako kidea baitugu bera. Hausartuko nitzek esatea, iristear daudela, iristear daudela datuak. Pasitzi pikin bat favorez. Erdiaroko hiribilduaren inguruan hasi da ordizia berdez inguratuta. Herriko bihotza da plaza, eta azoka plazarena. Bertan biltzen garen ordiziarron taupada sendoak dira bizia ematen diotenak. Baserritarren eta erosleen taupadak. Gure dantzak bizirik mantentzen dituzten dantzari ordiziarren taupadak. Indartsu datozen ordiziar belaunaldi berrien taupadak. Ordiziako aitonamonak bizimodu osasuntsura mugiarazten dituzten taupadak. Jatorri ezberdinetatik etorri arren, gurekin bat egiten duten ordizia anitz eta aberatsaren taupadak. Ordiziaren iraganean, ondo sustraituta, etorkizunera garamatzaten taupadak. Helburu partekatua lortzeko, ordiziarrak elkartzeko gai diren biderkatutako taupadak. Inorratzean utzi gabe, ordiziarren taupada guztiek batzen dute. Ordiziako persona bakoitza, taupada bakoitza da ederra. Eta are ederragoa guztien batura. Halakoa da ordiziarren izaera. Irekia, askea, sortzailea, parte hartzailea eta lagunkoia bezain zintzoa. Aberatsa eta anitza da ordizia. Herri benetan bizia. Ordizia, bizi herria. Kanta bat kantatu beharko banu, nire herriari kantatuko nioke. Bere bihotzari, bere alaitasunari. Bizirik dagoen nire herriari kantatuko nioke kanta hau. Nire herriak bihotza baitu. Bihotz asko, erritmo berean, taupada berean. Nire herria forma eta kolore ezberdinek jantzen dute. Usaindu ere egin daiteke, bere zaporeak dastatu, ukitu, laztandu. Nire herria bizirik dagoelako da nire herria. Ez utzi ordizia hiltzen. Herrian bizi eta erosi. Bizi herria. Ordiziako udalak 3. sektorea sustatzeko kanpaina berri bat jarri du martxan. 5 euroko bonuen bidez Ordiziako establezimenduetan gastatzeko deskontuak izango dira denentzat.
Etxe bizitza bakoitzak bere buzoian 5 euroko 4 bonu jasoko ditu, guztira 20 euroko deskontua lortzeko. Irudi honekin, kanpainan parte hartzen duten dendak identifika ditzakezu. 15 euroko gastu bakoitzeko bonu bat erabilia ahalko da. Alegia, 15 euroko erosketa egitean 5 euroko deskontua lortuko duzu. 30 euroko erosketa egitean 10 euroko deskontua. 2 bonu erabiliz. 45 euroko erosketa egitean berriz 15 euro aurreztuko dituzu. 3 bonurekin. Eta erosketa bakarrean 20 euroko deskontua lortzeko 60 euroko erosketa egin beharko duzu. 4 bonuak erabiliz. Bonu hauek 2020ko irailaren 30 arte erabili ahalko dira, bizi eta erosi herrian. Ordizia, bizi herria. Bueno, jaun Andreok diplomak heldu dira, nik uste dut honezkeroia izenak jarrita daudenez, ekingo diogula, hobeki esan da, sari banaketari. 5 irabazleen izenak ia baditugu, beraz, beti bezala, Jose Ignacio Iturrioz izango da, kofradiko kidea, bere izango da izenak emango dituena, ni sari banatzaileena. Nahi duzunean, Jose Ignacio? Bueno, aurrenak zein jaso behar dute... Sari banatzaileak emango ditugu. Bueno, 5. saria emango dugu lehendabizi. 5. saria ematen izango ditugu Jesus Mari Lariz, Ordiziako azoka eta jaietako zinegotzia, diploma banatuko du berak. Eta Ordiziako bulegoko Kutxabank, Ordiziako bulegoko zuzendaria den Idoia Goñi. Idoia Goñi izango da diru emango duena, noski, saria. Eta 5. izan da, letra E arekin, 1612 puntu, Ipinaburu, etc. Zorionak, hauxe beraz 5. saria.
bosgarren saridunak, hobeto esan da. Gatozen laugarrenera. Itxaso Muñoz, Ordiziako komunikazio eta partaidetza zinegotzia hurbilduko zaigu taula gainera, hemen dugula esango nuke, hurbil txamar, eta dirua banatzen berriz, Ordiziako Kutxabankeko kudeatzailea den Nerea Goikotxea izango dugu. Orduan, laugarrena, letra I arekin, 1600,5 Zabaleta SC. Zorionik beroena, 3. saria irabazi duen Zabaletari. Esan bezala, diploma eta dirua du saritan. Gatozen 3. sarira. Sariak ematen, Jolander Kaballora izango dugu, trofeoa eskainiko duena, Ordiziako Kirol eta Gazteria zinegotzia, Arantxa Aristimuño, Gipuzkoako Foru Aldundia Mendietako eta Natura inguruneko zuzendari nagusia diploma banatuko dio, 3. saria eskuratu duenari, eta dirua berriz, irabazleari dagokion dirua, esan dezagun, Kutxabankeko, Artzain Gazta elkarte koordinatzailea den, Artzain Gazta elkarteko koordinatzailea den Belen Landari dagokiola. Beraz, 3 ditugu hemen. Orduan, 3. saria, letra A arekin, 1629 punto, Mausitxa EZ, Egoi Barkoa. Mausitxa, irabazi du beraz, 3. sariari. Gatozen beraz, 2. sarira, 2. saria banatzera, eta deia luzatuko diet Maitane Albarezi, Ordiziako alkate ordeari, trofeoa berak emango baitu, eta aldiz, Xabier Arrutik, Gipuzkoako Foru Aldundiko Nekazaritza eta Lurralde Orekako zuzendariak diploma banatuko dio. Jose Mari Uztarroz, Idiazabal Gaztaren jatorri izendapenaren zuzendariak berriz, dirua. 2. saria, letra K arekin, eta 1630,5 puntu, Unai Lekona Ruiz de Luzuriaga Araiakoa. Ez ditugu lehen diru kopuruak aipatu, baina esan dezadan, 5. sari irabazten duenak 200 euro dituela dirutan, 4. saria jasotakoak 250, 3. 500 euro, 4. 850 eta lehendabiziko saria jasoko duen hartzaileak berriz, 1750 dirutan. Eta oraintxe dator lehendabiziko saria irabazi duen hartzainaren izena, laizter aipatuko dugu. Sari banatzaileei deitxo bat luzatuko diet estreina, Adure Zenarro, Ordiziako alkate jauna, txapela jarriko dio Adure Zenarrok, Ander Raizpurua, Kutxa Fundazioko garaikurra saria, Kutxa Fundazioko zuzendaria dugu bera, Imanol Lasak, Gipuzkoako Foru Aldundiko Ekonomia Sustapeneko Turismo eta Landa Inguruneko diputatuak, diploma eta dirua emango dio, eta Jesus Mari Ormaetxeak, 12.000 etiketa. Ordiziako Idiazabal Gaztaren kofradiako maixo handia, Jesus Marik emango dio irabazleari, 12.000 etiketa horiek emango dizkio, joan dadin etiketa horiek jartzen. Jakin dezagun ja, zein dan lehendabiziko irabazleari.
Jau da unea jakiteko zein da aurtengo txapelduna, eta lehendik baita irabazita dauke hemen lehiaketa hau. Letra M-arekin, 1633,5 puntuarekin, Patxi López de Uralde Fernández, Larreakoa. Jasoko saria bere aita Pascual. Hauxe beraz, aurtengo lehendabiziko saria eskuratu duen Artzaina. Aipa dezagun berriro ere bere izena. Bai, bere aitea da, jasotzen nahi dana, eta da Pascual. Pascual López de Uralde. Behin baino gehiago irabazitakoa. Zorionik beroena lehendabiziko saria eskuratu duen Artzainari eta gainerako guztiei ere bai, nola ez da. Gauden egoeran hau guztia aurre ateratzea ez da lan makala izan, beraz antolatzaileei ere ordiziar guztion izenean eskerrik beroena luzatu nahi nieke. Eta hemen zaudeten kazetarion txanda hasiko da orain, saridunari galderaren bat egin nahi badiozue, oantxe izango dugu unea, eta horren ostean, badakizue beti ere, enkanteari egiten diogula, oseinazio izango da, enkantea eramango duena, eta ikusi behar, zeinik eramaten duen, aurtengo gazta erdi hori, eta zenbat dirutan eramaten duen baita ere. Orain bai kazetarien txanda. Protokoloak bete behar direnez, distantzia gorde behar nahitan nahiez, baina Artzaia bera jetxiko zaigu bera, mai horren aurrean jarriko zaigu, zuen galderak egin diezaio zuen. Mesedez, lehenengo bostak honea etorri argazki ateatzeko. Eta bai, agintarik eta sukaldari, epaimaileko partaideek argazki ateatzeko gero honea etorri. Pascual. A ver, los de componentes de la mesa de jurado y de la cofradía también guardando las distancias, por favor.
ez dut kendu behar? Itxaso? Itxaso, hau ez da kendu behar? Oso hautzaka, honea jarri behar. Pascual, duen, erdiago. Altu esango ez? Vale, ya. Adur. Ondo. Lari, venga. Itxaso, horreago. Sube. Lari, sube también. Vale. Hala, dana dira aurrea. Begitan notatzea hoi. Vale. Vale, Txoin gano. Bueno, hemen izan ditugu, gaurko 57. lehiaketa hau posible egin duten guztiak. Antolatzaileak, agintariak, epaimaikoak, protokolozko argazki atera ondoren, orain ekingo diogu esan bezala, enkanteari. Juan Ignacio, iturri ozten eskika ozten zaituzte. Pascual, aurreago, beldurri gabe, torri honan. Bueno, orain nahi da beste une garrantzitsua, enkante, eta hemen ezkerraldean badago jendea nahi doena parte hartu enkante hontan. Orduan, Jesus Mari. Pascual, azkera, kontu. Bufeto honea. Ya está. Pascual, eskerrik asko. Etxe guen kaldera, atzikin behar dizkiogu, Protocolo de siempre. Ahí, le quitamos el peso y la tengo la mano. Ahí, Neko. ¿Listo? Vale, hartu gazta. Y ahora Txoin, le vamos a hacer unas preguntas. A ver, hazte unas preguntas. A ver, Miriam, galdetu. Sí, pero hoy sí, Pap. A ver, Miriam. A ver, bye. Muchas gracias. ¿La segunda vez cómo ha recibido el premio? Pues con mucho gusto, con mucho gusto. ¿Ha sido un queso ahumado el que has traído hoy? Bueno, hasiko gea enkantearekin. Dice, ¿que cómo es? Sí, cuéntanos un poco cómo... Muy bueno es ese queso. ¿Mantecoso? Es queso de marzo. Sí. Vale, cuéntanos un poco más. Hace muchos años que llevas presentándote también en este concurso. Sí, hará sobre 20 años. Sobre 20 años hace. La segunda vez que ganas, Sí. He ganado algún otro segundo, algún otro tercero. pero siempre has estado ahí. Sí. En los primeros puestos Bien. siempre ha aparecido como Cuéntales en casa qué les dijiste. ¿De qué les dije en casa? Pues que había llevado el mejor queso que había llevado a Ordicia, que había llevado ese día. ¿Qué les dijo en casa?
que traía el mejor queso que había traído nunca. Y cuéntanos, ¿cómo comenzaste en esto de hacer queso? Bueno, pues comenzamos a hacer queso porque era cuando el hijo decidió quedarse en casa y el precio de la leche estaba muy barato. Entonces decidimos hacer una quesería y así seguimos. Y de momento nos ha ido muy bien. Venga, vale. Bueno, pues vamos a subastar. Bueno, a ver, mesedes. Estelan Ibazo Esquina, Vale. Venga, pues muchas. Que se lo llevas para la subasta. Bai, Bueno, bai, jendea jun baino lehen, enkante egin beharrak egu, eske, hola segitzen magea, jende etxea jungo da, eta ezkenen gaztagu jango dugu. Digo que vamos a empezar con la subasta antes de que se nos vaya la gente. Hemen ezkerralde hontan daukegu jendea gogoa dauketela enkante parte hartzea, eta aurten gure Juan Mari ez dago gurekin, berakin beti beti oitxura zan beharekin hastea. Aurten, ez dakit, edo Martín, edo Pedro, edo norbait hasi nahi bado, hasiko gea 6.500 arekin. Iaz izan da 9.000 euro. Aurten hori nola bai, handitu nahi dugu. Orduan, hasiko gea hor ikusten ari naiz, Jon Ayala, asador laia ondarribikoa, 6.000 euro, dispuesto altzare. 6.000 euro. 6.000 euro, asador laia ondarribikoa. 6.000 eta bosteun euro, Unai Kanpo, ados daude. 6.500. 6.000 eta bosteun Unai Kanpo, restaurante Porrue, Bilbotarra. Hasiko gara 7.000 eurokin. Nik uste Mikel Zeberio gogoa daukela 7.000 euro gastatzeko. Mikel Zeberio, restaurante Betizu, Jurreta Bizkaia, 7.000 euro, baiez? 7.000. Oso ondo, Mikel. Urrungoa, nago ikusten hemen, pareja bat, etorri dala, motorista bezala jantzita, Kawasaki bezala, eta nik uste ere baita daukete presa etxean juteko, eta baita dispuesto darek enkante iteko. 7.000 eta 500 euro, Alberto Fernández, Teknomoto, barri gara Donostikoa, dispuesto altzare, 7.000 eta 500, 7.500. 7.500. Alberto Fernández. 7.500. Oso ondo, 7.000 eta 500. Ia gertatzen nahi gea, 9.000-atara. 8.000 euro, Xabier Zabaleta ere baita ondan erekin izketan, eta ere baita bere taldearekin, jakitearekin. 8.000 euro, Xabier. Xabier Zabaleta, restaurante... 8.000 euro. Oso ondo, Xabier. No, la motorista uste presa dauketela. 8.000 eta 500 euro, Martín. 8.000 eta 500 euro, Martín Berazategi. Martín Berazategi, Lasartearra. Donostikoa bere ez, baina Lasarten daukela restaurante. Baina zuzenen, jumargea, 9.000 euro arte. 9.000 euros, lehen esan do, Unai Kanpo, adozte duela, Unai Kanpo, 9.000 euro. 9.000. Unai Kanpo, restaurante Porrue, Bilbotarra, 9.000.
ja adostu dira iazko prezioarekin. Falta da bultzaka da pixat, abera jatzegian, 9.200 euro arte. Alberto Fernández, Tecnomoto Barrio Igara Donostia, 9.200. Si queréis más, ¿eh? Sí. 9.200. 9.200. Bederatzi mila eta 200 euro. Nik uste hemen utziko dola eta emango dola gaztardie Alberto Fernández, Tecnomoto Barrio Igara Donostikoa. Aurten ospatzen nahi die 20 urte iriki duela bere tailerra. Txalo bero bat! Itxi dugu hemen subasta, datorren urte arte. Hombre, Arruti, jauna.
Erdiaroko hiribilduaren inguruan hasi da ordizia berdez inguratuta. Herriko bihotza da plaza, eta azoka plazarena. Bertan biltzen garen ordiziarron taupada sendoak dira bizia ematen diotenak. Baserritarren eta erosleen taupadak. Gure dantzak bizirik mantentzen dituzten dantzari ordiziarren taupadak. Indartsu datozen ordiziar belaunaldi berrien taupadak. Ordiziako aitonamonak bizimodu osasuntsura mugiarazten dituzten taupadak. Jatorri ezberdinetatik etorri arren, gurekin bat egiten duten ordizia anitz eta aberatsaren taupadak. Ordiziaren iraganean, ondo sustraituta, etorkizunera garamatzaten taupadak. Helburu partekatua lortzeko, ordiziarrak elkartzeko gai diren biderkatutako taupadak. Inorratzean utzi gabe, ordiziarren taupada guztiek batzen dute. Ordiziako persona bakoitza, taupada bakoitza da ederra. Eta are ederragoa guztien batura. Halakoa da ordiziarren izaera. Irekia, askea, sortzailea, parte hartzailea eta lagunkoia bezain zintzoa. Aberatsa eta anitza da ordizia. Herri benetan bizia. Ordizia, bizi herria. Kanta bat kantatu beharko banu, nire herriari kantatuko nioke. Bere bihotzari, bere alaitasunari. Bizirik dagoen nire herriari kantatuko nioke kanta hau. Nire herriak bihotza baitu. Bihotz asko, erritmo berean, taupada berean.
Nire herria forma eta kolore ezberdinek jantzen dute. Usaindu ere egin daiteke, bere zaporeak dastatu, ukitu, laztandu. Nire herria bizirik dagoelako da nire herria. Ez utzi ordizia hiltzen. Herrian bizi eta erosi. Bizi herria.